Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi mikrofonoak piztuta eta kafe makina martxan zuen goiza goxatzeko preste etorri gara. Egutegiaren arabera, 19 egun falta dira urtea amaitzeko. Ez dakit hori modu egokiena den entzuleen goiza goxatzeko. Batzuk agian urtea amaitzeko desiatzen egongo dira, baina beste askori ziur naiz denboraren abiadurak beldurra edo ezin egona ere egiten diela. Izan bata edo bestea, urtea amaitzear da, eta horrekin hasi dira 2023 urteko memoria ariketak. Zein izan diren albiste nabarmenenak, zenbat ospetsu joan zaizkigun, edo zein den Googleen gehien bilatu dugun hitza, esaterako. What was I made for? Taking a drive, I was an ideal, looked so alive. Turns out I'm not real, just something you paid for. What was I made for? Atzo bilatzaile erraldoiak bere 2023 Year in Search argitaratu zuen. Popkulturako une ahaztezinenetatik, Kaixo Barbenheimer abiatuz, pertsona famatuen heriotza eta albiste tragikoetara. Zein da mundu mailan gehien bilatu diren hitz edo kontzeptuak? Antza denez, Israel eta Palestinako gerra izan da jarraipen gehien izan duena. Googleen datu globalen arabera. Atzetik, ekainean gertatu zen Titaniceko urpekariaren desagertzea, nik jada ahaztuta nuen. Eta 3. postuan, otsaileko Turkiako eta Siriako lurrikarak. 2023ko otsailaren 6an izandako lurrikara handien multzoari egiten die erreferentzia horrek. Lurrikarek kalte ugari eragin zituzten Turkia, Siria eta Kurdistanen. Iturri ofizialek emandako datuen arabera, 39.000 pertsona inguru hil ziren eta 85.000 inguru izan ziren zaurituak. Lurrikarak izan eta handik astebetera, oraindik ere milaka ez ziren desagertutakoak. Gure lurrean nardari zoak Natxura dakar sismora foan. Eta pertsonei dagokienez, mundu mailan gehien bilatutako pertsona izena Damar Hamlin izan da. Eta honek lekuz kanpo utzi nau ez bainuen ezagutzen. Futbol Amerikarreko jokalaria da Hamlin, urtarrian bihotz gelditze bat pairatu zuena partida batean. Buffalo Bills taldeko jokalari gazteak apirilean hasi zuen errehabilitazioa eta abuztuan jokatu zuen bere lehenengo partida. Medikoen arabera, mirari bat. Damar Hamlinen atzetik Jeremy Renner aktorea eskiatzen ari zela istripu bat eduki eta 30 ezurretik gora puskatu zituena, eta Andrew Tate kickboxer, kirolari ohia, eta sarean eskuin muturreko ideiak parteatzeagatik ezaguna dena. Elurretan kantari da biltzan, marigorringo eta kilkerrak margotu dituzte. Nietako paretak elurretan kantari da biltzan, marigorringo eta kilkerrak margotu. Baina ezin ahaztu 2023an zendu diren sortzaileak. Googleen arabera, horien artean bilatuena Matthew Perry izan da. Friends telesaileko Chandler Bing maitatua. Urriaren 28an zendu zena. Eta bigarren postuan Tina Turner abeslari estatu batuarra mirestuen artean mirestuena. Maiatzaren 24an zendu zen Turner hainbat gaixotasun pairatu ostean.
artean 2016an diagnostikatutako esteetako minbizia. Giltzurruneko arazoak zituen eta trasplante bat jasotzeko zailtasunak ikusita eutanasia kontuan hartu zuen eta Exit nazioarteko erakundeko kide izateko izena eman zuen. Erakundeak borondatezko eutanasia eta lagundutako suizidioa legeztatzearen alde egiten du. Azkenean ez zuen eutanasia hautatu, baina bere Suitzako etxean zendu zen 83 urte zituela. You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone. Anyone I ever met. Ooh, I'm stuck on your heart. Eta entretenimenduaren munduari dagokionez, sorpresa gutxi, Barbie eta Oppenheimer izan dira pelikula bilatuenak, asteburu berean estreinatu ziren biak, eta uztailaren 21 estreinatu ziren biak, eta horrela jaio zen Barbenheimer kontzeptua. Margot Robbik, Barbie pelikulako protagonista eta ekoizleak kontatu duenaren arabera, Oppenheimerrekoek deitu egin zioten eta esan zioten hobezuela estreinaldi data aldatzea. Margotek erantzun zian, Barbiren arrakastaren beldur bazarete, aldatu zuek zuen data. Boom! Tira, sorpresa txiki bat, bai. Barbie eta Oppenheimerren ostean, mundu mailan bilaketak gehien izan dituen pelikula, nik behintzat ez dut ikusi. Jauan izena du, eta pelikula indiarra da. Badakizue, Bollywoodek indar handia du. Every romance shakes and it bends, don't give a damn. When the night's here, I don't do tears, baby, no chance. I could dance, I could dance, I could dance. Watch me dance, dance the night away. My heart could be burning, but you won't see it on my face. Eta musikari dagokionez, YOASOBI bikote japoniarraren abesti bat izan da gehien bilatutakoa, J-pop estiloko musika egiten dute, hau da pop japoniarra, eta antza denez oso ospetsuak dira. Jason Aldinen Try That in a Small Town izan da bigarren abesti ospetsuena, baina tira, hau famatua eginda bideoklipak polemika sortu zuelako. Bertan Aldin country abeslari agertzen da Maury Counterriko auzitegiaren aurrean, Kolumbian, Tennessee. 1946ko Kolumbiako istiloen kokalekoa da, eta Henry Coate izeneko 18 urteko nerabe beltz urkatu zuten lekua. Baina 2023ko protagonista zalantzarik gabe Shakira izan da. Hirugarren abesti bilatuena bizarrapekin egindako sesion 53 izan da. Badakizue, emakumeek ez duten negara egiten. Emakumeek fakturatu egiten dute. Dunazia, fakturatu eta isunak ordaindu Shakira. Baina Google ez da urteko laburpena egiten duen bakarra, Wikipediak ere argitaratu du, eta euren arabera, gehien irakurritako horria, ChatGPT-ri buruzkoa izan da, ziur gure Unai Elordi Hidalgok eragina izan duela. Unai Elordi ez da gaurkoan etorriko, baina kolaboratzaile ugari izango ditugu. Batetik, Arkakuso, naiz eta oraindik ez dakigun zeri buruz hitz egingo digun. Gabonetako apinketa jarri duzue? Gomendio batzuk. Lagun ikusezinak bai, ala ez. Eta besteren artean, Gasteizkera zera hariko gara. Zerbait kontatuko digu, Arkakusok azkenean. Baina Maialen Teiabiderekin badakigu bai zertaz hitz egingo dugun. Musikako momentu maximalistak izango ditugu izpide. Ea gaur bere tartea jarraitzeko gaina izan. Iñaki Mezkita ere jada kafe hartzera etorri zaigu. Joven Julian Ontziaren maketa egin du eta ostiralean egingo dute aurkezpen ekitaldia. Eizu eta zozketaren irabazleak iragarri behar ditugu, Ez altzan bi arazte azkena. Niri gure lankide batek izan dit gaur izan bertzela. Gaurko eguna oraindik parte hartzeko duzu Willis Drummonden sarreren zozketa horretan, baina tira hori orentxe aurkeztuko dizuegu eta azalduko dizuegu. Abenduak 12 ditu gaur eta asteartea da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete! Zuekin Jaun Andreok Julen Goiketxe Arpe Gozo edo tabesan da duela bi egun agurtu eta jada faltan botatzen ari ginen lankidea. Durango kaskorako emandu eta egunon gazte. Berdin.
Julenen enbidia zuen, eta atzo etorri eta joan eta etorri holaxe ibili zitzaigun, baina tira, hementxe da Durangoko azokaren ostean, aste arteari ekiteko, Goiuri ez izarandi egunon! Eixo. Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak zenbagarrena duen jakiteko begiratu egin behar dut. 684 goizak 10 eta 15 minutu oraintxe zuzenean naiz irratian abenduak 12 ditu gu 3 Laister, 4 izateko intentzioarekin ongietorri naiz irratian zarete, bigarren kafean. Bagoizak 10 eta 4 pasatxo esan da bezala, hemen txegara zuekin naiz irratian, bigarren kafean, eta maite duten tartearekin, egunero bezalaxe, eman barko diogu hasiera gaurko saioari, eta ez da git, horretarako prestote gauden, Julen Goikoetxea hor begozo. Ui, ni bai, zu bai, ni ez. Bai, botako dugu. Maite duta gaur ere. Alde batetik, iganden ere ipatu nuen, ez? Niretzako aurtengo Durangoko azoka bazela, ez jakintasun eremu puntu bat ere bazuen zerbait, zelenengo aldia zen, egunero antxe zuekin egongo nintzela, eta banion, ez dakit, beldurra edo errespetu puntu bat banion, nolabait ere eguneroan egoteak, horrek suposatzen duen lana, hango ordu guztiak, eta tira, uste dute respetoz aritu garela eta ondo aritu garela, baina nik ere uste dut, nire uste pertsonalerako, azkenerako uste baino neke gutxiago eragin didan zerbait izan da, espero nuen atzo zisko eginda egotea, garbi izan da, baina ez da ala izan, ondo eraman dugula uste dut, eta horrez gain batzoko eguna nolabait ere izan zen, ez? Bost egun pasa ditugu eta egunero gauza gertatzen ziren eta denak gogoratzea ere ez da erraza egiten eta atzoko eguna izan zen nolabait ere han gertatutakoen pilaketa edo bilketa moduko bat eta aldi modu batean edo bestean baina aztutzat jotzen dituen zerbait gauzatxo ere gogoratzeko eguna eta hori alde batetik gustu handi izan dela han egotea eta bestetik eta kaso hor maite dut eza den edo zalantza den. Atzo irakurri nuen Bilboko udalak OTA sistema berri bat jarri duela martxan eta OTA sistema horren barruan orain arte zuk OTA isun bat jartzen baldin badizute badaukazu, bazen eukameintzat bai mugikor bidez edo bai OTako txartela jartzeko makina horietan isuna ordaindeo edo balio gabetzeko aukera, baina irakurri nuen, entzun nuenaren arabera eta akaso horre letra txiki irakurri beharko da. Baina ja, aukera hori kendu egin dute, aplikazio bidez edo makina bidez kentzeko aukera hori kendu egin dute, eta isuna, autoara norren izenean dago, matrikularen arabera edo pertsona horren etxera iritsiko da isuna. Eta kopuruak ere 200 euro ingurukoak aipatzen zituzten, eta orain arte behintzat, modu nahi bastante merkeagoan balio gabetu zitezken isun horiek, ez dakit, horre araudi aldaketaren bat edo gonden edo zer, harridura eragin zidan, eta hori horrela baldin bada, kontu zibili beharko dugu, ze gauza bada, noizbait OTA multa bajarri eta 10 euroan ordaindu alizatea, eta bestea, ez dakit 200 euroko isun bat jasotzea, OTAn ordua joan zaizulako. Ni oso haserre izan nintzen, OTAren gaia gure herria iritsi zenean, eta insumisio giroan ibili nintzen, baina insumisio badagizu nola bukatu zuen, ez da, Julen? Isuna ordaintzen. Hilabetetara iritsitako embargo potolo bat ordaintzen, bai. Nik maite dut aurreratuko dut, Goiuriren maite dutari aurre hartuko diot, eta Goiuri pixkatze aserratu egingo zeit, baina bakizu zendan ere maite duta Goiuri. Zer. Atzera kontak eta 4 egun barruia azten dela Santa Luzia, eguna pixkanaka luzatzen, eta ja gure gara ilun hauek pixkate bukatu direla. Ja argia dator. 4 egun, Goiuri, 4 egun! 4 days!
egunero egingo dut, gogorazpena. Egia da gero, Santa Luziaren kontzeptu pixka lausoa dela, ez da oso zientifikoa ere baden. Diote, larumatetik aurrera, goizetik eguna luzatzen hasten dela. Alegia, lentxeago argitzen duela, ez da? Ez da arratsaldea luzatzen dela? Ez, hori izaten da solstizioaren ostean, ja ez? 21-aren ostean, 21-22, hor uste dut azten dela. Bai. Azten dela ja, arratsa luzatzen. Baino, nunbait, hau Juan Ignacio Artxoak inoiz kontatu digut, ze badago mitologiarekin lotuta, eta euskal neguko festen, ospakizun eta jatorri pagan horrekin lotuta, nonbait nekazariak edo konturatzen ziren, bazekiten goizak lentxeago luzatzen zuela, eta bar, ez dakit, gero egia da, zehaztasun zientifikoak garai haietan ere etzeudela, eta kaso eureke 16aren inguruan kokatzen zuten hori 21 ere izan zitekela, eta baina uste dut goiza luzatu egiten dela. Akaso bai, Bai, eta azten dela goiza luzatzen da, gero ja arratsaldea luzatzen. Tira, nik sinizu nahi dut, larun batean hasiko garela egun gehiago eta gau gutxiago izaten. Eta Patrice Russianen Never Gonna Give You Up kantu honekin ari gara. Gero Maialen Tellabide dator eta haren tekla zuri beltzen playlistetik laportutako kantua eta arek erakutsitako kantua dugu eta hala gabiltza giro flueroan. Goiuri Zeiz Arandia, zein da zure maite duta? Begira, atzo jakin genuen, EH Bilduren mai politikoak Peio Otxandiano proposatu zuela lehendakari gai gisa, eta orduan, ja izenak ezagutzen joan gara, eta sortu du nolabaiteko, zer esana sareetan, eta nire maite duta da horrelako albisteak hartu, eta iskanbia dagoen bakoitzean umoretik txioak jartzeko gaitasuna duen jendea. Ze irakurri ditut, txio oso onak gaiari buruz, bazeuden batzuk, bai Pradalesekin eta bai Otxandianoren proposamenekin, ez zeudenak bat ere ados, eta orduan, kexatik eta kritikatik idatzitako txioa jarri zituzten, eta guzti zilegi noski, baina beste pertsona batzuek, hori baliatu eta txisteak egin dituzte, eta nik, jendeak duen gaitasun hori, humorerako gaitasun hori maite dut. Txisten ematek harreko dugu? Bale. Nire kontatuzuna niri gustatu zaite. Koherentziaren ona da. Bai. Baina batez ere euskal kantutegian alako erreferentzia den Cuando vamos a Otxandiano eta gero zede montre esan behar ote den galdetu behar omen diogu. Hori izan behar omen du, argitu behar du lehenengo gauza. Txioa abildua Ainara Leik jarri du eta txioa da. Denok dakigu Otxandianok argitu behar duen lehenengo gauza hau dela, ezta? Cuando vamos a Otxandiano? A. Santa Mañi egunean, B. Karnaval egunean, C. A pasar el carnaval, edo D. Andramari egunean. Eta erantzun du, Bai? Bai. Ze esan du? Peio Otxandianok esan du A. Santa Mañi egunean. Ez da, iskanbila sortu da berriz ere? Bai, ze pertsona batek... Ez gaitu denak ordezkatzen! Ez pertsona batek erantzun dio. Barkatzen dizut zuria heteroa gizona ingenieria arnasa hartzea eta ez dakitzen bat gauza izatea, baina abuzkatzea ez. Beste txio bat irakurri du bortik diona behintzat tipo koherentea dela. Ze Otxandion jaio eta Otxandion abizena duen pertsona batek koherentzia behintzat horre azalean duela. Tira, aurrera egingo dugu 10:23 minutu ditugu eta gure gaurko lehen gonbidatu aurkeztu behar dizuegu. Hementxe naiz irratian bigarren kafean, nik asmatzen badut, bai. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bai, Durangorako eraman genuen gure kanpo saioetako ekipoa eta maila ez da berdina eta oraindik Julen bigarren eguna dut eta pixkate moten nabil, Marka da, hanere hangoari eskuartzea kosta, una itzuli eta mengoari eskuartzea kosta, beti badugu zerbait. Motel xamarrak eta. Eguerditik 45 minutu igarota zirenean motako talaiariak joven Julian Goleta ikusi zuen. Ordurako mastak eraitsita zituen eta denboraleak eta olatuek menpean hartuta zuten.
Bere aizeo jala, olana zuria, ez zuen jada urakanak astintzen, eta portura iristen ikusteko itxaropen guztiek galdu ziren. Horrela kontatu zuen La Voz de Gipuzkoa egunkariak 1903ko azaroaren 29an gertatutakoa. Joven Julian ontzia Pasaiako portuan sartu nahian zebilen, baina egun hartan Euskal Kostaldea astindu zuen denboraleak nahi bezala ibili zuen 250 tonako goleta. Marcos Azpeitia kapitainak portuan sartzeko maniobra bat egin zuen etxi-etxian, baina ez zuen helburua lortu eta Jaizkibelko itsaslabarretan ondoratu zen Joven Julian ontzia. Joven Julian ontziko kapitainaren birbilobaren enkargu bat jaso zuen Iñaki Mezkita modelistak. Ontziaren maketa egitea nahi zuen, familiak eta lagintza horretan urte mordoska daraman Mezkitarekin jarri ziren harremanetan. Erronkari heldu eta amaitu berria du Joven Julianen maketa Iñaki Mezkitak. Ostiralean Aleigeako kulturretxean aurkezpen ekitaldi egingo da eta ondoren familiari entregatuko zaio. Joven Julian ontziaz eta aginduen lana zaritzeko gonbidatu dugu Iñaki Mezkita Aranburu bigarren kafera. Egun honetan ongi etorri Iñaki. Eta zeire. Bueno, Iñaki, gertakari bitxia, orain arte akaso askorik ezagutu ez dena, gure artean, hor, izango zen horren berri zueni, baina kaso orain gizarteratu edo edatzen ari den gertaera da. Pixkanaka joango gara, bai ontzia bera ezagutzen, bai gertaera bera ezagutzen, baina lehenik eta behin Joven Julian ontzi horren inguruan hitz egin nahi genuke. Kabotaje ontzia zela irakurri dugu, ontzi handia, Kataluniarako joan etorria, penintsulari buelta emanez egiten zituenak. Konta iguzu eta egiguzu Joven Julian ontziaren lehen deskribapen bat. Bai, bueno, esan dezun bezala bergantin goleta bat, 2 masta zitun, aurrekoan jarrita zeuzkan bergak, eta atzekoan berriz pikoa eta espeleta, botabara deitzen zaion erderaz. Orduan, zan itxasuntzi ederra, esan ez dute 27 metro inguru zitun esloran, eta, bueno, pixuduna, ez? Lehen esan dezu ze tonala jatzeukan, gainaz, behak gaitasunazun 129 tona eraman analizateko. Orduan ibiltze zen kabotajea bakizu dela kaiaz-kaia ibiltzea, ez itxaso irekian joatea, esan nahi dut itxaso sakonean sartu beharren kaiaz-kaia jute zen, eta bere ibilbidea izate zen, Kantauri itxasoan zehar pasa, Atlantikora pasa, Portugal aldetik, eta gero Kadizetik Mediterran aldera pasa. Beak egiten zuena zen, hemendik materiale batzuk eman, nagusiki porlana eta burni minerala, eta gero etortzerakoan haikustu utzi, han Mediterran alden, eta handik ekartze zuen normalen gatza, Torreviejako gatza ekartze zuen. Eta hola ibili zen, 15 bat urte. Eta azkenen, Orion egin zuten, 1888 urtean, eta argazki bat badago, nire lagun eta Maxuk pasatziana, Jesus Mari Peronak pasatzian argazki bat, eta da justure kroska bukatu eta aizienen pixkat preparatzen zehatzeko ez. Itxasora bidali, itxasoan sartu, eta orduan mastak eta hori dena jartzen zizkioten ja udetan ziola. Esan duzu Iñaki, kai ibiltzeko ontziak zirela, nahiz eta ontzi handiak ziren, baina bazuten, ez dakit, kostaldetik gertu nabigatzeko erraztasun hori? Bai. Itxasuntzi hauek prestatutza zeuden itxaso sakonean ere ibiltzeko. Pasatzena da, Ameriketara joaten zirenak, joaten ziren kalafeteatuta, sendogoz, horre Atlantiko alden, baina Atlantikoan esan ez dute hor Bermuda inguruan, hor dauden bizkarroiak, egurra jaten zuten bizkarroiak, ez zeuden hemen gertu, orduan, aruntza juten zienak, Amerikaldea juten zienak, normalen kobrezko txapaz edo
batzutan berunara erabiltzen zan, da, bueno, egiten zuten azan, pixka bat, uretan zijoan, obra biba ditzen zaion, zati hori babestu. Eta hau berriz, kabotajen ibiltzen zienak, hemendik atea gabe, esan dezan, Atlantikotik aurrera, juten ziren, bueno, kalafeateatu bai, baino normal, horrelako txapai gabe eta hola. 1888an Orion egindako ontzi batei buruz ari gara, ohikoak ziren garai hartan gure inguruan horrelako ontziak edo Joven Julianen kasua berezia zen? Ez, desente zeuden. Bai, Orion, hoi Jesus Mari Peronak hobetoko esango lizuke, baino han untziola desente zeuden hori inguruan, eta normala zan 3 hilabetez behin bat ateratzea, holako itsasontzi bat ateratzea, eta ondiguak ere. Zan, Pasaiko inguruan galeoiak ite ziren, galeoi handia gainaz. 18. mendean, eta bai. Esan dugu 1888an erekitako ontzia zela, eta 1903ko azaroaren 29 horretara ingo dugu atzera, 15 urteko bilbidea, edo 15 urte zituen, une hartan Joven Julian ontziak, eta esan dugu Pasaiko portura sartu nahi horretan, ekaitza garrapatu, eta antxe ondoratu zela. Zer gertatu zen egun hartan, Iñaki? Halaxe da, bai. Bueno, itxasoa zeon bezala, eta bere bidea hartzen zutenen, badakizu, ez da hegazkin bezala beste kaia batea jutea daukena, edo bidea hartzen zutenen, izajok aurre egin behar Eta Markosek, hori, alegin guztikin zituen, eta etzan gutxi izan, 12 marinelak bizirik ateatzea, etzan gutxi izan. Eta hor badago ez, 12 marinelak bai, baina txakur bat ere bazioan ontzian. Bai, eta txakurra galdu intzuten eta itzulin zien txakurren bila, pentsatzazu. 2 txalupak hartu eta atea zien. 6 nas hartu, txalupa bakoitzen 6 laun, eta atea zien. Dalako baten kontatu zien txakurra falta zitzaiela. Beti bere atzetik ibiltzen zen txakurra, eta beak pentsatu zuten salto ingo zula eta txalupan sartuko zela. Eta kontatu zienen etzeola itxasuntzira juntzien, eta ez zuten aurkitu. Orduan, geroztik ez zuten ezer jakin izan, da suposatzen da itxemu zola. Suposatzen da. Bai, ala suposatzen da. Alare... Ez, pentsatuko dugu ez, eta ondo da... Ondo atera zela. Eta ondo atera zela, eta bizitza luze eta oparo izan zuela. Baliteke, animaliak oso bizkorrak eta azkarra dira, gu ez bezala. Zan beharra dago, larri biliziela ateralizateko, Hango, beti esaten da, hango horre igerren zeone, faron zeone zaindarik, eta han bertako sargento batek edo, ez dakit Mikiletena edo zertzan, arren lagunduta, eta bertako beste giza seme batek lagunduta, baserritar batek lagunduta, eta atea izan zuten, baina larri bilizien oso. Bai, horre, aipatu dugu sarreran La Voz de Gipuzkoa egunkariak egiten duen kontakizunak bera hilak ere puntan jartzen ditu. Bai, ala da. Markos Azpeitiak, bere birbiloak, barkoan kargatu dianak, etxean dauka margo bat egina, pentsatzeten karguz egingo ziotela, bestela kasualidea ikaragarria da. Eta ikusten da itxasuntzi hau, edo bergantingoleta bat, mazta puskatuta, bela guztia galduta, eta 2 txalupa txiki, antxe, itxasokin burrukan, ez da? Eta han 6 marineldare, horregatik esatizut kasualidea ondia behar dula, hori pentsatzeten kargu bat izango zala. Gertaera kontatu dugu, duela ondo 20 urte zer gertatu zen kontatu dugu, Joven Julian ontziaren inguruan ere pixka bat hitz egin dugu, Iñaki. Orain, jakitea gustatuko litzaiguke, nola iristen da Joven Julian ontziaren maketa hau egiteko eskaria edo enkargua edo dana delakoa zure gana? Bai, lehen aipatu zu Durangon izan zehala eta hori, eta ni Durangola urtetan junitzen, baina egin dela 30 urte, edo 25 edo 30 urte, junitzen barkuk egiten hain itzen bitarten, jendeak ustea eta feri garaien, ezta? Han itezan liburu azoka, eta horretaz gain itezan artisau azoka, ez dakit, gaur egun jarraitzen duen, bai. Eta junitzen, urtetan junitzen. Pasatzena da, gero, ni hau zaletasuna dut, barkuk egitea, enun ogibide. Orduan, momentu bat aldatu zen, ezin nuna erantzun, ez? Orduan, pixkat nolabait, iesi nun mundu hortatik, eskutatu initzen,
Eta enun uste interneten aurkitzea zehonik nire izena horrekin lotuta. Beste gai batzukin bai, baina horrekin enun uste. Baina bako baten deitu zian telefonoz, Marcos Azpitiaren bere izen bera du, baina birbiloak eta esan zian internetan aurkitu zula nire telefonoa, eta animatzen nintzen barko hori egitea, ez? Beditu nintzen, zur eta lur. Ze, hoi guretzat karamelo bada. Gu normalen, hori, dendak eskatzeizu, saltzen din barkuk, eta izaten di, marinelan barkuk, atununtzik eta olakoak, ez da. Baina olako enkargu berezi bat eta hori guretzat karameloa da, eta orduan, hoi esan zian, sekulako poz hartu nuen, ez? Bai, hola esan zan. Eta behin enkargua zurekin harremanetan jarri zirenean, zuk lehendik bazenuen gertaeraren berri? Ez. Itxasuntzia zautzen nun, ze itxasuntzi horren modeloa gaur egunako hori mendaona, intzuna ezauna nun. Hor geunden taldetxo bat hor biltzen ginenak hilean behin, akuariumen, eta, bueno, Ricardo Metauten izena zuen, goian bego. Eta, bueno, Ricardon lana ezautzen nuen, baina enekin azan historia, hoienekin, ez. Eta behak esan zianen, gelditu nintzen, zirrara zatu zian. Horrelako enkargua jasotakoan, eta barkuaren erreferentzia bat, ontziaren erreferentzia bat izan bai, baina pentsatzen dut lana ahalik eta ondoen egiteko, jaso dezakezu ez dakit, familiarekin hitz egin da edo, baina hor ikerketa lan bat ere izango dela, ez da, lanean hasi aurretik. Bai, hor gainaz, olako lehen esan dizu, sekulako poz hartu nuela, baina poza horrek ezin zaitu eman lana nola ala egitea. Horregatik esan nion, ni Marcosi esan nion, behar nitula egun batzuk ikusteko ze dokumentazioan eken lortzea ikusi izateko barku txukuni egitea baneukan ez. Ze planoik espazio onda hori dena gauza asko asmatu iten di, ezta? Ze gaur egun kaleko kotxeekin gertatzen den bezalaxe, marka bateko izan, beste eginkoa izan, antzeko die. Eta aparejo aldetik eta hori, bueno, gauza asko ikusta dare beste barkuntatik. Baina ezin dezu bere nortasuna galdu, ez da. Orduan nik jakin nahi nun ze material nukan, bere ala kontatatu nun ere lagun eta masu den Jesus Mari Peronak, bere ala pasazizian argazkik eta gero akuariumen esantziaten plano bazituztela, kaskar xamarra baina bazituzten, eta gero zeon Ricardo Metautenek nire desagertutako ezagunak egin zuen modeloa, akuariumen bertan, ez da? Orduan, bueno, ikusi nuenen posiblea zala gauza txukun bat egitea, baiezko emanio Marcosi. Beraz, ikusi zenuenean, proiektua gauzatu zitekela, edo behintzat, esan duzuna ez, gutxieneko baldintza batzuk bazirela lanean hasi izateko, behin ja hor materialki lanean hasteko garaia ere iritsiko da, horrelako lan bat egiterakoan, neurriak eta kalkulatzerakoan eta nola aritzen zarete lanean inaki? Hoi normalen bezeroari galdetzen zaio. Enkargo eten zunei, esate jozu, nun jarri nahi dezu, ze espazio dakezu, ze orientazioa behar du, argian nundi sartuko zaio, sartzen dan etxea, sartzen dan jendek. Ze gauza bada, zure barkua zuretza da, bai. Baina etxea ematituzun gonbidatuak edo lagunak edo zenitartekoak aikere ikusten dutenen importantea da nundik ikusiko duten. Sarrera nundik izango da, argian nundik jotunko joan. Hoi dena lotu iten die. Ta kasu honetan, Marcosek berehala esan zian hasieratik oso mamituta zeukan, behak. Eta orduan neurria eta dena behak eman zian. Esan zian zenbateko luzera behartzun, ze lekutan joango zen eta denak, ez da. Orduan hoi kontutan hartuta, guk eskala moldatu ite dugu horta, eta aurre. Urtebeteko epea eman nion, ez dugu errespetatu. Behai ilusio ite zion, azkeneko kapitainari gelditzen zaion azkeneko biloak ikusi alizatea barkua. Osasunez estabil oso txukun, eta orduan behak presa pixka sartu zian. Eta, presaka bai, baina ni tarte handikin jokatzet. Ni behai urte bete eman nion, pentsatuta nik barku hori banekela errenditzea 6 hilabetetan. Baina, bukatu deu,
azaron 29 bukatu nuen, naita egun hortan, eta martxoako esan nion. Tartea bat zegoen. Bai. Aspalditik gatoz, urrunera goaz. Aspalditik gatoz, baina egan egiteko ez altzara inoiz. Eguzki argitan hautsa izan. Hurbilegi gaude gezurretarako. Hurbilegi gaude, baina Esan diguzu Iñaki, poza handia emantzizula enkargua jasotzeak, baina pentsatzen dut pozaren tamainan ere ardura etorriko dela, ez? Responsabilidadea ere sentituko dela. Horrelako lan bat egiteko, horrelako istorioa duen ontzi baten lan egiteko. Gero nola izaten da behin lanean hasi eta izaten da nolabait ere bezeroren aldetik jarraipena egiten zaio edo nola egiten duzu lan? Kasu honetan nahi ilusia itezian, ikusi eta Marcos ze ilusia zeukan, zen nik gaineko ilusia zeukan, barkuekin. Eta orduan ni behi proposatu nion aldin behin etortzea lokalea eta ikustea martxan nola zijoan, ezta? Argazki batzuk ere bialdu izkiot, eta bar. Ardura esatezu, pentsa zatzu. Inglaterra liburu pare bat eskatu ditut, bertako zea batzuk ikustekoan, detaile batzuk eta ikusteko, bai, ardura ikaragarria. Azken finen, olako enkargua nei bizitzan sartu zaizkit oso gutxi. Eta olako ilusien diana, bueno, pues, oso gutxi. Orduan, aliatze zaizunen olako aukera bat, zukutu inbar dezu. Noski pentsatzen dut, bai. Eta behin lanean hasita, modelista batek Iñaki ze material erabiltzen dituzu lanerako, nola izaten da? Horrelako ontzi bat egitearen prozesua. Pentsatzen dut, hain prozesu luzea izan da fase asko egongo direla, baina horrela modu labur xamarean azaltzeko nolako lan prozesua izaten da? Bai, bueno, nik ikusita ze pentsatzen unitea, eta ze prozesu emango zuen eraikitzeak, hasi nintzen berehala, dokumentaziotik hasi nintzen argazkiak egiten. Fase guztia jaso ahal izateko, eta bueno, jendentzako interesgarri izan leiken guztia jaso ahal izateko, ezta. Eta hori da, ostialeko ekimen horren helburutako bat, hori da, ez, eakustea, hobeto esan da, prozesu hori nola dijoan. Lehenengo gauza izaten da planoak osatzea. Eskala errespetatuz, eskalatan eskatu izuen, plano horiek egokitzea. Eta hor arazontxo bat izan nun. Ze plano esan dezagun, bi alditan egin dituen planok, eta aldi batetik bestera eskala aldatu intzan fotokopiak egiteakoan. Ara. Eta gero piezak, ze guk plan horiek egiteiteu, gero egurrean erantzi eta egurra moztu, bere neurrin. Eta gero hasi nitzenen zehatzen, kontuatu nitzen, etzeola, eta dena berriro egin barren initun, erdiak. Eta oso bitxi izan zen. Hori izaten da, lehenengo gauza da nolabait egitura egitea, barkuaren egitura. Eta gero datoz, masta botatzea eta detaile guztiak jartzea. Eta azkenekoa, ariteria zehatzea, jartzea. Eta hor ere, bueno, bere ritmoa, bere ordena badago. Kasu honetan, esaten dute soka ez dela esan behar, baino soka botatzeko garaien, barkun soka botatzeko garaien, orden badao, gerozu gainantzeko botal izateko. Ze, dijoaz, esan dezun telatua bezala, ez da? Eta ezin dezu hasi azpitik, hasi bazun lekutik, ez da? Orduan, hoi izaten da, azkeneko pauso hoi izaten da. Olako sorkuntza batean, zenbat dago maketa hau edo lan hau sortzen duenaren eskutan, alegia, zure eskutan Iñaki. Planoak daude, badaude, pentsatzen dute bestelako referentziak, esan duzu garai hartan
bueno, gutxi gara bera gauzak egiteko modu bat ere bazagoela, baina pentsatzen dut badagoela, ez? Zure esku ere erabaki batzuk hartu beharra eta bueno, askatasun kreatibo puntu bat ezin bestean, ez? Bai, dudi gabe, eta nahi gainaz gostatzen zait kontrastatzea, ezta? Eta nik bezerokin, Markosekin komentatu inun, eta azkeneko aldin lokalera etorri zanen ikusizu margotuta. Eta kontuatu nintzen bere arpegin karena, obra biba edo, nik margotu nuna baino argiko aspero zuela beak. Eta nahi zuela, gainaz. Etzian esan, Ez ondo dago, nek arpegin antzeman. Eta zon, hau ezin daula gelditu. Eta konsultatu nun Jesus Mari Peronarekin, nire maxuta, nire guruarekin, eta beak esan zian, banekela argigo margotzea, inungo zei gabe, inungo problemi gabe, eta argigo margotu dut. Orduan, olako erabakik hartu barra dare. Eta hartu barra dare, askotan, barkuaren kuperta, gainantzeko marinelak ibiltzen dien sandezaun zorua, bi aldiz emanda dago. Behin inun eta hartu zian tintea oso ilun hartu zian. Eta etzitzaian gustatu. Eta berriro botanun, argigoa, gainetik. Horako gozakin barra dare. Pentsatzen dut ere gero, horrelako lan bat egiten duzuenean, ontzia sortu berritan zegoen bezala sortzen duzuela, edo hori itxasuan ibilian eta ibilian, kresalak, marinelen zapaltzeak, aldatuko du, ez? Beraz, kuperata hori pixkate bere formatu originalean edo, imaginatzen duzue. Bai, hor dare pertsonan joerak, modelistaren edo modelogilearen joera, ezta? Bere jokabidea zein den. Nerea beti izan da barkua aldean txukunen aitea. Zezartu eta zikindu ingo da, gero. Persona bezala. Orduan nik egiten dituanen, bukatzeitut, hori, untziolatik ateatzen dan bezala xe. Esateana, ez, impecable, solaxe. Hola gustatzen zait. Beste batzu berriz, azidokin eta sartzen dabiltzen dira. Eta tinteak emanez patinak eta gauzak eta hori. Eta egia esan, ikaragarrizko eragina du begingan, ez da? Olako barku bat ikustea. Itxason ikustezu, ez? Zartuta ikusten dezunen. Baina nahi, zer esango izu, ni ohituta nahola eta beti hola jokatuet. Nire ez jakintasunen egingo dudan galdera, maketa hauek, modelo hauek, ontzia hauek, gero, inork uretan jartzen ditu edo beti kanpoan egoten dira? Ez, hor die, nik eiteituanak estatiko. Itxasoratzeko, uretara botatzeko lastratuta behar dute. Eta lastrea jarri bartzaie, bestela iraulingo lieke. Benetazko barkuk, barrutik, egitura asko ze pixuagoa dute. Eta astugon nago dienez, oreka hobetogo mantentzen du, uretan. Baina bestela lastrea jarri bartzaie. Eta ondiri ere bai, lastrea ematen dute. Itxasuntzi batzuk esan dezaun arrantzalen itxasuntzik manparok urez beteta ematen dituzte, gero arrainak harrapatzeituenen ur hori bota egiten dute eta arrainez bete. Baina barkoa juten da lastratuta, esan dezan. Beraz, arrantzak suposatuko luken zama hori urez ordezkatzen dute. Hori da, bai. Orduan gure kasun lastratu inbarko lehitzake barkoa. Eta gainaz, erabiliko lieken margoak eta hori edenak ez dira normalak. Esan nahi dute, prestatuta joan behar dute. Eta gero detaile asko eta asko ez zaizki jartzen, uretara dihoazten nahi. Ez zaizki jartzen, ze izango lieke leku eta gauza arriskutsuk. Ura sartzeko alegia. Iñaki, esan dugu, azaroaren 29an, ondoratze gertatu zen egunaren 120. urte urren egunean bertan amaitu zenuela ontzia. Pentsatzen dut, ilusio ipatu duzu hasieran enkargoa jaso zenuenean, behin lana amaitu. Eta bai, ostiralean alegian egingo den aurkezpen ekitaldi hori egitea, eta enkargoa bezeroari entregatzere, kasu honetan Markos Azpeitiari entregatzeak ere sortuko duela ilusioa, ez? Bai. Ikaragarria, ze azken finen Markosek ikusi du ia bukatuta, baina bukatu gabe. Orduan, han dena ikustea egina eta hau zuretza da, sekulako transmisioi oso netzat da oso pozgarria, oso. Arpegi hori ikustea ez da.
Eta denbora mordoska da, olako aurpegi bat ez dela ikusi. Normalen, dendatat ematen dituzun barkutan, ez dezu kontaktorik izaten bezerokin, ezta? Eramaten dute eta esaten dizu, ne esan diate, Mexikora eta Nova Zelandara eta jundiela nire barku, baina ez ditut ezautu. Bezeroak, ez da, pena da. Ostiralen arratsaldeko 6etan, okerrez gaude, Aleiako Kulturetxean aurkezpen ekitaldia, bertan, prozesuaren ondinorakoak azalduko dira, eta ontzia bera ikusteko aukera izango da. Bai, eta Marcos Birbiloa joatekoa da. Eta nire masua, Jesus Mari Perona, hainbeste aldiz aipatzen dudana, urare espero etorri alizatea, albadu etorriko da. Bueno, entzule esango digu hortxe dagoela gonbita hori, ekitaldi horretara, arratsaldeko 6etan, ostiralean, Aleiako Kulturetxean, eta bukatzeko Iñaki, badauka Iñaki Mezkitakor beti bere buruan ibili izan duen proiektu bat hor, hau egingo nuke gustora eta ea egiten dudan, eta badaude horrelakoak. Ari da Iñaki Mezkita pentsatzen, beste ordu bete balduzue. Bueno, hau hartu nuenean, Joven Julian hartu nuenean, beste batekin ari nintzen lanen eta utzi egin nuen. Eta Joven Julian bukatuta, hurrengo egunean jaldu nion besteari. Ara? Alabek askotan esaten diate, baina zukaita zenbat uste duzu biziko zela, eta hainbeste plano, beti pentsatzen hauin berdet eta hauin nahi nuke. Asko. Pilo bat. Bueno, hori ere ez da txarra, beti burua martxan izatea. Bainaki Mezkita Aranburu, mila esker gaurkoan bigarren kafera hurbiltzagatik eta Joven Julianen historia eta egin duzun maketaren ondinorakoak azaltzeagatik. Zuei, mandia zuen aukeragatik. Ondo segi. Eta zege. Tira, goizeko 10:51 minutu diren honetan konturatu gara gaur txatari oraindik jaramonik ez diegula egin eta hementxe dabil Indiokarrek esan dio Arkakusori ostiralean Durangon ikusi zintudan, baina hitz egiten zinean da enizun kasuik egin. A ber. Txatean ere egurra dago, elkarren artean, labanka da serioa daude hemen ere. Baina nik hemen koherentzia akatxat ikusten dut, ez dut imaginatzen Arkakuso Durangoko azokan norbaitekin izketan. Norbaitekin bakarrik ez nik ere. Ez du asko hitz egiten Arkakusok. Eta Gorka dio eskerrik asko atzo ondo pasanon, bai Gorka barkatu nik korrek alde egin bar izan nuen kroketa gantxutzita, baina tira. Zer? Krorrika. Kroketak abandonatu zenituen? Bai. Eske, azan, kroketak guaita abandonatu. Bastante itxusia, bastante itxusia. Vale, egia da, vale. Oraingoan barkatuta zaude. Eta gero indiokerrek dio geroxiago ikustea espero nun, baina etzen hola izan. Eduki sortzaile bilatuena Arkakuso. Gero izango da gurekin Arkakuso, bai. Hau pani Arkakuso honedik ez dut ikusi aurrez aurre. Ez da erresa. Nik ikusi nun, baina enun ezagutzeko aukera izan pena. Gorkak dion ere maite duta da. Atzo, EITB Archipielagoa estrenoan izan nintzela. Antzok izarrean izan zen, ezta? Eta ze gustora, eta galdera bat botan hon eta enuen lotxarik. Bere, Gorka. Lotxa, zuk ere, kasko. Ez daukazu. Eta gero Asier Errastirekin irratiari buruz hitz egiten, zuetaz ere, ze polita, Arkakuso dio Spidermander, ji, beharko luke, bai, ni hitz egiten, ez dut uste, bide, Arkakusok nire txistea eginda zaukan. Etzea, ji, jo, ji. Ze pena atzo elkartu ez izanago Juri, beste batean elkartuko gara Gorka, eta kroketa jango ditu. Gainera arraro egin zitzaiten, ze etzen un pijama jarrita dio Indiokerrek. Arkakuso pijamarekin ez da Durangora joaten, ze uste duzu, Eta hemen txari dira, Gorka, nik pertsonaia batzuk egiten ditut. Bida, gurean oraindik ez dugu Spidermander entzuteko aukera izan, Juri? Zerbait gaizki dago kasko hauekin, batean, batzuetan,
ez zaitu zeten zuten. Ja. Eta ez dakit, pentsatzen dut arazo tekniko bat izango dela, baina, bereziki gertatzen da, kezkatuta nago, ez zaidanean bateri interesatzen esaten duzuena. Ja. Kasualidadea izango da. Kasko hiek badakizu zer daukaten, aurpegia galanta. Azala loria, Pum! Inigo bihar feria Zumarragan dorretxun etorri gonbidapena egina dago guztiei. Arkakuso dio gezurra, jajaja. Ez dakit, gorkaren ari ez da hariko. Nik bihar lana dio indioke reklarumazian txerri eguna oi hartzunen aizu zuen herritan dagoen jateko kulturaren gora zarrea oso polita da, Gorka, gero kartela edo lortzen deten eta bidaliko, claro, ja, kulturzasten agertzeko, bueno, kulturzaste egia esan, bigarren kafean agertu danetik, estanda egiten ari da, arrakasta itzelean dabil. Aizue, 5 minutu falta dire guerdiko amaiketarako, eta guk gure zozketaren berriman behar dizuegu, eta akaso nahazu zaituztegu, baino ez gaur ez bihar esango dugu nor diren irabazleak, saioaren lehenengo tartean, baino gaur egun osoa duzu parte hartzeko, eta gure historiare berrituko dugu segituan, dagoeneko berrituta ez badago. Txoriak hil zorian, borroska hor beste iruan, dena dago kontrolpean. Ta miresten dira orain dikan, kurba esponentzia. Bueno, atzo gu ibili ginen hor erdi Willis Dramonen agurra lehenago ulertu ezkenuela, eta Jorgi ekizak esan zigun, bueno, ez hau diskoarekin batera edo bira orkestu genuena, nolabait aurreratu genuen, hau gogorarazpena da. Gogorarazpena izango zen Julen, baina uste dut inorrek ere ezkenuela lehenago ulertu Willis Dramonek olako geldialdia egin behar zuenik, ez? Bai, jakitera mantzuten, 2008ko urtarrilaren 5ean, izango zela nolabait ere kontzertu berezi bat, ez? Baina gehieno guzti dut ulertu genuela, bira amaiera baten edo klabe horretan, ez? Ez, etenaldi, orain hain modan dagoen, etenaldi mugagabe horren, klabe horretan. Eta gero atzozuk esan zenuna, ez? Durangoko azoka amaitu eta horrengo gunean horrelako albiste bat jasotzea eta barneratzea ere ez da erraza egiten, eta beste arrazoia izan liteke akaso, ez? Willis Drummondarrak ezagutu ditugula kasik ere gure bizitza erdian eta diskoak atera eta kontzertuak eman, eta akaso esan zutenean ere, akaso gehienok sinistu ere ez genila egin hori egingo zutenik. Kontua da, euren etenaldiaren aurreko agur bira, edo tira, gero arte bira, deituko diogu ari direla egiten, eta azken 3 datak geratzen direla, tartean gaur zozketatuko ditugun, 2 sarrera hoien kontzertua. Bueno, 2 zozkatuko ditugu, gaur berri ematen jarraituko dugu, bai. Kontua da, ostegunean Bilbon izango direla, gaueko 9:30 ariko dira, eta bertan Bilboko kafe antzokian eurak ikusteko aukera izango duzue, baina guk, zuen bideo hori errazteko, 2 sarrera dauzkagu zozketan, eta zozketa hortan parte hartzeko, bai gure txatean, gure WhatsAppean edo gure sare sozialetan, erantzun behar diguzue zein oroitzapen, zein kantu, zein momentu, zer azpimarratuko zenuketen, zuek eta Willis Dramonen arteko harremanetik. Nik ez dut zozketan parte hartuko, ez didazuelako utziko, zagutzen zaituzte dalako, baina badut Willis Drummonekin anekdota polit bat, urte asko dira, Alegiko festetan jo zuten, bulebarrean, gaztetxeak estenatokia jartzen duen lekuan, eta kontzertuaren amaieran gogoan dut nola, ez dakit, zerbait izango zuen, eta Xanek, basu joleak, basua 1000 pusketan txikitu zuen estenatokiaren kontra. Eta oraindik badakit, basu ura nor daukan etxean, 1000 pusketan eginda. Ara? Eta pegatu ditu, puskak. Ez dakit galdetuko dio nahi baduzu, baina badakit nork eraman zuen, basua edo basuatik eratzen zen ura, etxera. Oraindik akaso, basu horren puskaren bat gaztetxetik ibiliko da. Gaztetxean, akaso, hanin bueltan ere geratuko zen pusketaren bat, baina puska haundixan marrak eta zati bat baino gehiago eraman zituen laguna ezagutzen dut. Etxean izango du akaso, oraindik ere. Galdetuko diot. Bueno, ez dakit, erantzun batzuk ere bota dizkigute, hemen txesan digute, Unibertsitate Garaxak A ala B diskoakin, Abaigarko udalekuak,
izerdia eta zuzeneko tzarra. Besteren batek ere esan digu, ilegala kanta da nire kutxunetako bat, abestiak dekon indar bereiziagatik. Bueno, asko dira, utzi dizkiguten une, kantu eta momentuak, ziurrenik uzten jarraituko dizkigute beste hainbat, baina momentuz badator geldialditxoa. Bilbon ostegunean egon ezin duzuen ontzat, abenduaren 30ean Hernanin joko dute eta urtarrilaren 5ean, errege egun bezperan, Donostian azken kontzertua, ultra berezia, alaxe helarazi ziguten Willis Ramondarrek, ultra berezia izango dena. Beraz, zuek ostegunean Bilbon kontzertua ikusteko gogoz bazabiltzate, idatzi guri, WhatsAppez, 688-722-844 telefonoan, 688-722-844 telefonoan, eta bestela gure Instagramen, eta gure Twitterren, eta gure chatean, eta nahi duzuen toki guztietan ere, bota dezakezue erantzuna, eta guk bihar bertan, lehen orduan, maite duten tarte horretan, esango dugu, nortzareten onorden garailea, eta ostegunean kafean tzokian kontzertu hortaz gozatzeko, aukera izango duzue. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eguerdiko 11ak bagoaz naiz irratiaren estudio zentraletara, azken ordukoaren bila, Jon Telleria barrena egunon. Jon Telleria, egunon. Bai, keixo egun onda izuela guztioi, oituraz bada ere, hilakoak ditugulako gaurre albiste, Tuteran, Baionan eta Usurbilen. Tuterako azkena ezagutu duguna, garraiolari bat hila topatu dute Tuteran bere kamioiko kabinan, egun batzuk zeramatzan aparkatuta kamioiak herri inguruan, astelen iluntzean garraio enpresa bateko arduradunak gidari bat desagertu zitzaiela jakinarazi zion poliziari, eta haren kamioiak egunak zeramatzala Tuteran kanpa batean aparkatuta. Polizia kamioira gerturatu eta bertan aurkitu dute hildakoa. Oraindik ez da ezagutzen zer modutan hilden garraiolaria. Eta beste hildako bat, esan dizueguna, goizean goiz, Baionan topatu dutena, 30 urteko gizonezko bat, Baionako erdigunean, subprefeturaren egoitza kokatzen den itsas ibilbidean bertan, poliziak labankada zil dutela gizonezkoa jakinarazi du, fiskaltza ari da kasua ikertzen. Berriro, segurtasunaren inguruko eztabaida ireki dezake kasu honek, asko ez dela beste heriotza bortitz bat izan zen Baionan, Gurutze Sainduaren auzoan zup delakoan motor batean zioan gizon batek beste gazte bati tiro egin zion. Urriaren 24an izan zen gertakaria, 27 urte zituen hildakoak eta 20 erasotzaileak. Eta 3. hildakoa gaur goizean ezagutu duguna, Usurbil parean N634 errepidean gizon bat hilda, auto batek harrapatuta bart izan da istripua, baina gizone itxuraz errepide erdian etzandat zegoen. Hori da, argitzeko falta den puntu nagusia ertzaintzak adierazi duenez, gaueko 11 aldera izan da istripu hori, gizon bat errepide erdian etzandat zegoen eta hala harrapatu du auto batek, orain argitzeko dagoena eta mediku forentsak aztertzen ari direna, gizonaren heriotza arrazoiak argitzeko autoaren kolpe zilden edo etzanda zegoenean dagoeneko hilda ote zegoen. Eta azken orduan lehen sektoretik ere, N eta ENBA sindikatuek jakinarazi dutena ohar bidez, abeltzaintzan ekoizleen prezioak hobetzeko akordioa iragarri bai dute bi sindikatuek, diote abeltzainekin informazio batzarrak egin ostean, hoietan behi haragia ekoizten duen sektoreak bizi duen egoera delikatuaren berri jaso dutela, batez ere rentagarritasun falta uka ezinagatik, bi sindikatutako arduradunek diote, lan egindako lanarien ondorio, zarakinen gremioarekin, banaketa katearekin eta erakundeekin egindako bileretan ere akordio egokia lortzeko lan egin dutela, abeltzainari prezioak birkokatzeko akordioa lortu dutela, eta ondorioz bertan bera utzi dute lanun bat honetarako abenduaren 16irako aurreikusia zuten mobilizazioa bi sindikatuek eta ENBAk diote beharrezko izango dela akordio horren aplikazioa eta sektore ekoizle osoan ezartzen den jarraipena egitea. Hori lehen sektoreko albistea,
bihar aurreratuko dizuegu entzule guztioi, Santa Lucia ferian izango dela informazioaren ariaren lehen edizioa, ziur albiste honek zuzeneko eragina izango duena, eta honen erreakzioa jasotzeko aukera ere izango dugula, Eusko Jaurlaritzako nekazaritza saia ere gurean izango delako, bihar 7 aurrera, Zumarragatik eskainiko dizuegun informazio ariaren saio berezi horrekin. Errepide dagoken ez ordu honetan ez da aparteko arazorik, beraz bigarren kafearen goxotasunean segitzeko aukera. Gero arte. Eskerrik asko Jon Telleria, 12etan esan da bezala informazio gehiago, eta guk aurrera egin behar, ezin ez ustean pasa gure txatean oraintxe gertatu dena, ezin oharkabean utzi, Julen, oraintxe Jon Telleria lankidearekin informazioari heltzen ari ginen bitartean, kontatu dit Julenek, merezi zuela Arkakuso streaming zerbitzuetatik kanpo ustea astebetez. Astebete gutxienez. Gutxienez, hain bezalako izan alda. Bai. Duela minutu batzuk aritu gara, Willis Drummondeko baxu joleak, Aleika kontzertu batean baxua estenatuken aurka txikitu zuela, mila pusketan, gure lagun batek etxera eraman zuela baxu hartatik eratu zena, eta Arkakusonen komentarioa. Eta altua nork eraman zuen? Bueno, jarri diote, indiokarra jarri dio, pentsatzeko txokora 10 minutuz. Itzein ezakezu mikrofono. Vale. Altua instrumentua da teknikoki. Altua? Bai, saxo altua. Bueno, saxo altua. Baina hemen ez gaude maila horretaren, altua. Zaska dio Arkakusok. A ver, ez da inbesteko zaska izan, Arkakuso. Ez da inbesteko zaska izan, soilik saxofoi jole geuren artean eta saxofoi ezberdinetaz ari direnean deitzen diote altua. Zuk ez duzaten hemen altua arreglo bat dago. Maialen beti nire taldean. Arkakuso gatu inberdeu. Azkenion ez dau pasa intzait, baina eske aurreko aztion entatu zen. Barkatu, irratsaio batean aizeate, osea, nahi balin maezu egatu kafe hartzeko zuek, oso ondo, baina priseria da minimo bat, baina torriko da neska hitz egitea musika maximalistaz, hemen, Arkakusokin bertxotan aitzeko gatuta, gero? Arkakuso zaude pixka bat de Lulu. De Lulu. Bai. Pia gustatzen zait hori. Nire bai, kontzeptua. Zer da de Lulu? Delusional. Delusional egotea. Hau da, errealitatetik, adibidez esatea, bastakit zer adibide jarri. Itxaso telesaia dagoela de Sopranos telesaiaren mailan. Bai, adibidez. Hoi pentsatzen duena dago de Lulu. De Lulu nun diator barkatu ez dut? Delusional, inglesezko delusional. Eta de Lulu esaten da ingelesez, you are de Lulu. Eta gaztelaniaz, eta euskeraz, eta orain ja de Lulu. De Lulu. Baina, hau noiz. Guretzat ez diagarrijo. Guretzat de Lulu dek ez diagarrijo. Ez diagarrijo. Itxasol maila berean daudela esan ezkero, ez diagarrijo. Nahiko aiu, Nahiko aiu. Zakurrantiantek. Zakurrantirantek da Euskaldunon de Lulu. De Lulu. Izan laike. Zakurrantirantek izango Julen azken urteetan ez dut zein berria denik zure izkeran, ez? Baina ekarri duen esaldirik honetakoa. Bueno. Horietan botoko sonajeroarena. Botoko sonajeroa, anegongo da. Lehen sarreran egin duzu referentzia, esan duzu, norbaiteko 30 zura utzi zituela, eta beraz gogoratu naiz. Goizeko 10:06 minutu, eta guk gauza serio da zitzen behar. Amaikak. Tira. Bueno, baina Kanarietan ez? Ose esan du, 12etan, ez da esan? 10 esan dut, beraz Kanarietan bai. Baina, bueno, kontua da hemen Maialen teiabide datorrela musika momentu maximalistei buruz hitz egitera. Eta beldurra eman digu, baina tira. Beldur gitzi. Nekatutan honian gaur mutrikoa errez egin ibiliko nahi, ez oso nekautana. Hau da, farsantea, txaketera, ai ama. Nekautana honian atatzen. Fans gehanok baki gauz taldean, baina gaurkoan ez natortan Leoni buruz hitz egitea eztaren. Zeuk esan dezun bezala, gaur musikako momentu maximalistei buruz hitz egitea nator. Ez dala berez genero bat, ez ezer,
Osea, badaoz igual autore batzuk, estilo hori lantzen dutenak bereziki edo, baina, bueno, berez ez da genero bat. Egisa da, igual minimalismoan kontra daun zerbait bezala ulertu dezakegula, baina berez ez da genero bat. Orduan, gazteleraz esaten dana de burro grande ande o no ande, ba, rollo horri buruz guaz. Eta hortarako, aurreko astian utzi genuen toki berdinean hartuko dugu 19. mendean, ze hor aurrera pausa handiak ontzian daldak eta pila bat ontzian orokorrian munduan. Eta tope 19. mendea edo. Ez, barkatu, Maialen, baina badakit notizia honekin ere zu ados egongo zarela eta gustatuko zaizula. Nonbait osasun saiak, Espainiako gobernuko osasun saiak, debekatuko du tabernen terrazetan erretzea. Bai, entzun dut, bai, bazan garaia. Hala ere, toma, 19. mendeko musika, Tope. Baina tira, 19. mendeko musika edo esnarki papi entzun badezakegu terraza batean lasai, ondokoaren zigarro edo puroa tragatu gabe, askoz gehiago, askoz maksimalagoa izango da. Bai, nik horrekin arazo badakate. Eta gainea, oain dela ia urte batzutatik ona, ja lotza galduet parian, osea, erretza iai esateko de gaizki usaitzezu, nazka mateiazu, mesez, botar naza bestalde batean. Leno apurua mate ziten, eta oain ja ez. Mate zizun, apurua. Ondo, eta? Bravo. Ale, eskerrik asko. Txalo bero bat. Bueno, en fin. A ver. 19. mendea. Zaitxikan, ze ordurarte egitzi gora bera. Dislexikoentzako 1800 da piku. Ze badago jendea, kostatzen zaiona 19 kentzea zenbakiak. Bueno, betik ken bat. Bale, hori da. Ez da jarresa, Ken bat? Batzutan fetxakin behar da. Bueno, en fin. Ordurarte orkestak, gutxi gora bera, 50-60 pertsona inguru zituzten. Bai, eta nahikoa dira, baina, bueno, kontua da, bigarren erditik aurrera, 1850 aurrera gutxi gora bera, pasatziala orkestak, 85, 80 pertsona izatera. Ba hori, más o menos, 30 pertsona geixo. Eta honen arira, sortzen dira orkesta sinfonikoak eta orkesta filarmonikoak. Noski, orkesta handitzen malima da, koruare handitzen da, eta dana, plantilla dana. Eta zeitxik, teknikoki instrumentuak asko betzen diaz, orokorrian baliabide geixo daoz instrumentuak hobetzeko, eta instrumentu geixo fabrikatzeko industria itxik, eta baitxare estetikoki edo artistikoki gauzak pixkat behaien limitera bultzatzeko joera zelako, bai, digamos, sentimendu fuerteak experimentatzeko gogoa zekaten, bai literaturan, bai arte, bai margoan, antzez lanetan, eta baitxa musikan ere, eta pintza juntzitzaien, no, ez da... Eta pintza juntzitzaien. Bai, eske, azizian da, kalenta bintzian da, bai, ez da normala. Eta honen adibide, eukarri ditut lau adibide, lehenengua, ez da pieza bat, baina bai da egoera bat pixka situatzeko. Hector Berlioz, bueno, ez da oskatzen, baina gaur ez nago esfortzon dirikiteko. Hector, bueno, da igual, onaino. Hector Berlioz, frantzesa. Ez da pieza bat, baina balio digu. Berliozek, 1855ko udaberrirako, Parisen 4 kontzertu antolatu eta zuzendu bertzitun, enkargu hori jasozun. Ta 4 kontzertu antolatzeko 500 pertsona, 500 musikari kontratatu zituen. 4 kontzertutarako. 4 kontzertutarako. 500 musikari. Ondo. Eta hola, más o menos kalkuluak eta más o menos kontzertu bakoitzen 105 pertsona zeuden jotzen. Abeslari da musikarien artean. Asko da. Jode, eta... Asko da. Gero, kontzertuaren ostean maia topatzeko jatetxe baten ospatzeko. Maia zu jaten, 105, bueno, 500 musikariri. Maia zu jaten. Jo duten lekuan. Bakoitza bere berezitasunekin, ze musikariak oso berezia dira. Bai, 21. mendean, bai, baina garaia hortan, bueno, muertos de hambre, gaur egun bezala, ez da beste. Baina egisa da, jartzea, ze presupuesto zeukan Berliozek, 500 musikari kontratatzeko, ze ordaindu inbertzaie, ensaio orduak ordaindu berdia. Ordaindu bertzaie, ordaintzen zitzaien. Bai, ordaintzen zitzaien. Nola ez dakit, baina, ez dakit ondo edo gaizki, baina ordaintzen zitzaien. Eta kontua da, dakitzena da, 5. bat in naizula, baina esan zuten, tu, ya está bien. Poliki, Osea, nahikoa. Eo nahi geldik. Oida, osea, 5. mas... Nahikoa jau. Lulu, De Lulu. Pizka de Lulu zaude. Lulu, osea... Bai, zaude de Lulu. Tintinen txakurra, Lulu. Ez Milu! Bakizu, ni ere
Tintinen txakurran pentsatzea nintzela lulurekin. Ba, milu da. Milu, egisa. Milu ze. Bueno, urrengoa, Ego aizea dago gaur. ez, baina epeliteu, egualdi aldaketa onda. Hori bai. Zerbait bai. Ez zurretan nabaritzen duzu ja ez adinarekin. Ba, bai. Egisa zen bai. Eski zer da, Bueno, a ver, senyora gazte bat izatea. Ya está. Aizea kiston spoilerra etxen. Bai, baina ez da pixkat jendean jaipa sortzen joateko. Bueno. Oain entzungo deuna, da Tchaikovskirena. Ta igual, nik uste pieza hau danok ezautzu deula, baina ez genuen ubikatzen. Da Obertura 1812. Bueno, Kalizko gorteak. Entzungo deu, eta ia zentzute zuen zuek. Pixka luzia. Bueno, a ver. Ahotsak eta instrumentuaz aparte ze beste bi gauza entzun dituzue. Kanpaiak. Kanpaiak eta Eta kainoiak ziren. kainoiak, bai. Kanpaiak eta kainoiak. Naizue honen historia kontatzea pixkat. Noski maialen, Vale. konta iguzu. A ver, Kontatu. a ver, kontua da, 1812 Napoleon Rusia invaditzen saiatu zen. Baina etzun lortu. El general Inviernok atakatu zulako. Hau, igual, historia hau ezagutuko duzu agian. Bai, da, Sartu zen San Juego de Pete- Tronos, ez? Winter is coming. Bai, baina kasu honetan, pues, errusieraz, bai. Eta kontua da, sartu zen San Petersburgon, etzeon inor, etzun resistentziarik euki, baina kontua da, bai, sartu naiz, eta nola atako naiz, negua baldin bada. Hemen gaude menos 50, menos 60, eta errusiarrik intzuten izan zen, Jesus, pues, janaria eta base ezberdinak atakatu, da hola suministro gabe utzi zituzten San Petersburgon zeudenak, eta orduan, pues, janari gabe, arropa gabe, zaldi gabe, eta banan hiltzen juntzian. Iritsi zian uste, 300.000 horrelako zerbait, eta bueltatu zian 10.000 etxera. Osea, izan zen desastre bat. Bueno, pues Tchaikovsky errusiarra dala. Pieza bat egin nahi izan zun, 1880, bueno, eta intzun 6 astetan idatzizun, Alejandro Bigarrena zarrarentzat, osea, zarra de viejo ez, zar. Hoi da. Bere erregetzaren 50. urteurrenerako. Zein izan zen arazua? Alejandro urte bete lehena hiltzan, hau gertatu baino lehen. Eta beak nahizun, Tchaikovskik nahizun, plazan estrenatu armadako kainoiak erabiliz, eta eraiki berri izan katedrala eta gainontzeko katedraletako kanpaiak erabiliz. Baina kainoiak beste adera jarrita ez? Beste la katedrala ere. Bai, oida. Baina kiston faila izan zen. Ezin izan zuen nahi bezala estrenatu, baina horrek ez dio frenoa jarri Errusiari hau jotzen dutenetan, Plaza Roja hortan, benetako kainoiak erabiltzen. Jarraitzen dute hori egiten. Bai. Hori galdetu behar nizun. Bai, iten dute, noiz behinka iten dute, zerbait ospatu berdanean, tiritato, tip,
eta benetako kainoiak erabiltzen dituzte. Eta badaude YouTubeen hainbat bideo, pues ikusten dituzula hor kainoiak, eta esatezu, chaval, nazionalismoa. Orkestretan izaten da, orkestra zuzendariek, obra bat montatzerakoan, euren ekstratxoak behar dituztela. Obra honentzat behar ditut 4 kontrabaxu gehiago, edo 3 trompa gehiago, edo tromboietan edo metaletan presentzia asko, edo bestez. Baina, tira, kainoiak eta kainoiak. Bai, da beste nivel bat. Eta gaur egunean, antzokitan iten danean, pues evidentemente ez dago kainoik, beste modu batera iten dia kolpe hauek, edo bestela diskoan atera berbaldin bada, postprodukzioan gehitzen dia soinu horiek. Ia da, entzunda, pentsa dezakezula, hau gaur egun perkusionista batek buruari pixkat emanda efekturi lortuko luke. Baina, Iri bai modio lo burun. Ueko sonatuko du, hainbat kasutan. Baina tira, efektoa zuzenean, ez dakit, Moskuko plazan ulertzen dut ikaragarria. Bai, brutala. Bai. Eta normalian, bandak jotzen du, dana metalez, eta aiztez entzuten da, ez da, efektua desberdina da, hemen sok asko dago, eta klaro, eskemen dago, Jesukriston korua, dago Jesukriston orkesta, dagoz kanpaiak eta dagoz kainoiak, osea, jazta, bien, nahikoa. Osea, gauza pila badiaz, baina, aurrera ingo deu. Urrena, Mahlerren 8. sinfonia. Entzun ingo duz, bukaera entzun ingo duz, flipa ingo zuen. Arkakusiok esan du, pieza hori brutala da, apoteosikoa, baina duela 2 minutu, ez dakit Mahlerrenaz ari zen, nik uste Taikowski buruz ari zela. Eta gara esan du, puntualizazio hori Maialen oso tzarra izan da. Jojo, barkatu. Ostro, nola goden. Bueno, apoteositik apoteosira. Bai, osea, honi deitzen zaio baita la sinfonia de los 1000 ze pila badaude. Osea, Mahlerrek esan zuen, nik berdet hau, beraman berdet ekstremora, orkesta bikoiztu ingoet, eta abez batzare bai bikoiztu ingoet. Eta orduan, pues, ja 80 pertsonako plantilla baten, pues, 160 daude, eta, pues, igual, 50 pertsonako koru baten, pues, 100. Eta hau iten dan bakoitzean, antzokitan daula, pues, da, gaur ze joko deu, Mahler 8, jazta, ez da beste zer, gaina orduta 40 irauteu, segun zelako lasaitasunakin hartzen zuzendarizak, oso sinfonia luzea, gauzak diazen bezala. Nere favoritoa Mahler 5, por cierto, bazpare, batematek nahi balmadu entzun. Badaukat anekdota bat Mahler 5-ekin, eta da, behin egokorean nengoela, zera. Gitarra bat erosi nuen urdina. Gitarra erosi eta egun gutxitara izan zen. Handa goen gitarra erosi eta egun gutxitara. Antxel Kerzkatu duen berria egunkariaren zat gainera, Unai Urretxo orkesta zuzendaria, eta berak, gainera San Petersburgo orkestarekin ere lan egindakoa da, Euskadiko Orkesta Sinfonikoarekin, Euskal Herrian dabil Unai Urretxo, ez dakit gainera oso ondo bere programa nola den, baina uste dut Euskal Herriko Sinfonikarekin edo lanen bat baduela. Eta tira, antze bilen, Mahlerren 5. zuzendu behar zuen, enaiz gogoratzen zin orkestarekin, orkesta ezberdinekin zebilen, bai Korean, bai Vietnamen, bai San Petersburgo, hola ibiltzen di orkesta zuzendariak. Eta haren kotxean, Seuletik barrena, berak, Mahlerren 5. volumen majo batean zeraman bitartean, eta hortxe bere buruan zuzendari anotazioak eta, orain trompa datoz, iritsi ginen ez dakit nozen, itxoin, pieza bukatu behar da. Eta, bueno, etzen ustetu osorik ez, baina, ez dakit, geldiuneren bateraino, eta, bueno, gero jarraituko dut. Ze fantasia mota da, hau, eta oso guapo izan zen. Oain, gauza bat, zeuek ebai gidatzen baldin badezute, abesti guapo bat baldin makazute eta parkatu baldin badezue, abesti itxoitezue kotxea italtzeko, ez nahiz bakarra, bien, jazta. Bai. Ez que, gaizki sentitzen naiz. Eta batzutan pasa izan zait, disko bat entzuten aritu osorik, pixkat oraindik entzuten diren bezala, eta igual gaina entreizatu behar dituzu, eta pixkat sentsaziorik goiti behar entzun nahi, eta norabait iritsi da bi kantu falta da. Gutxita, baina baten egin dut. Ota, beste 10 minutu jarriko dugu, ez? Bukatuko dut, eta bai. Vale. Bueno, aurra jarraituko deu. Azkenik, hola, 19. Hau, por cierto, etzan 19. mendea, zen 1906 edo 1904 bietako bat,
baina bai, ja 20. mendea hasiera. Gehi bat. Irteren gora beran. Gehi bat, gehi bat, ja hasi gara nazten kontu. Hori bai, Wagner. Wagnerrena ez da normala, ez da normala izan, eta badakigu zer dan eraztunaren zikloa? Ez dakigu, el ciclo del anillo. Da pixkat el señor de los anillos rolloa, baina oin dela 150 urte. A ver, vamos a ver. Wagnerrek idatzi zituen 4 opera, bata bestearekin harremanduta zeona, dia zela, kakazarra zituta apuntatu. Bai, apuntatu dut. El oro del Rin, Valkyria, Sigfrido eta el ocaso de los dioses. Que susto, chica. Es que ez ditut inoiz gogoratzen hauek. Bakoitzak más o menos 3 lau ordu irautitu. Bai, ez da, de hecho, berek ez dio opera deitzen drama, deitze jo, porque es un drama. Bueno, pues, orkesta da musikarien, orkesta da abeslarien artean, 101 pertsona dira, bakoitzeako, pertsona gora, pertsona bera, antzoki bat eraikizun hau iteko, baireuz, antzokia, nahiko diru kostatu zitzaiona da etziola inork ordaindu nahi, baina, bueno, lortu zuen azkenian. Orkestan instrumentu berriak zeuden, adibidez tuba wagneriana edo trompa wagneriana deitze zaiona, beste batzuk aldatuta, beste batzuk afinazio ezberdina porque Wagner naiz eta voy a tocar las narices, besterik gabe. Eta, claro, bere asmoa zan, 4 opera, antzoki hontan 4 opera hauek jarraian antzestea. Eta jarraian estrenatzea. Publiko berdinarekin? Ja, publikoak erabakitzeko. Eta afaldu? Eta Demora galdu. Gutxi gora bera, zuzendariak segun zerako martxa damakin, dia 15 ordu, laurak jarraian. Ordun, ja pixkat, ja Wagnerril da gero erabak izan 2 egunian. 2 egunian. 7 eta 8. Oida, jornada lauran. Ordu erdi bazkaltzeko. Oida, da zoramen bat. Eta hau da nik uste, ja ez bakarrik orkesta limitera eramatia, baizik eta musikariak berak, limitera eramatia. Ze musikariak eta abeslariak etzian aldatzen. Eta gauza bat esango zuet, Wagnerren operak abesteko, abeslari bereziak behar dira. Sopranos dramatikaz ditze zaienak, dakatela oaindik agudo altuagoak, eta, ezkate, agudo izugarriak, limitekoak, eta gero soinu oso iluna. Soinu oso iluna, oso dramatikoa dana. Ez dia koruko sopranoak bezala. Ez dago diztira brillo hori goran, ez? Zero. Abeslari bereziak dira, oso emakume gutxik, oso abeslari gutxik aldute Wagnerra bestu, eta esfortzu fisiko izugarria da. Ze oso papel intensoak dira bai antzeslan aldetik, eta bai teknikoki eskatzen dunagatik. Eta, claro, da, eszenografia guztia, jantziak, mucho corset, siglo XIX, ez dezagunaztu. Eun musikari hor, dana ematen, 8 orduz, 15 orduz, ensaioak, da, ja, en plan, bueno, Wagner, ya está bien. Pintza juntzitzaion, bueno, pintza ez, eramantzun limitea dana. Abeslari batek edo aizezko instrumentoa jotzen dituen pertsona batek esate baterako 8 orduan eman dezake 100% rendimendua? Eske, bira, nik dakit anekdota bat, bueno, ez no, ziur, etxian konsultatu berdet, baina nere osabak asko irakurri dula honen inguruan, kontau ziten, lehenengo aldiz estrenatu zenean bairu zen eraztunaren zikloa, soprano hilintzala. Baina no ziur. Horraino iritsi nahi. Baina, zonet, nekia zilintzan. Agotamiento puro. Eta ahotsak ere ez dakit horraino agontatu dezaken maila horretan. Eta kontua, ez nahoen ez ziur, ez dut nahi esan nagoela izan zanik, konsultatu inberdet. Baina bai limitea iritsi, abeslariak eta musikariak limitea eramaten zituen idazlea izan zela, hori zalantzari gabe. Musika bikaina da, bai, baina ze preziotan hori da. Dana kontu nuki, berda. Baina, eta entzuten egeana da, mitiko danok ezautzen dauna. Valkyrien martxa. Ota 1. mendera pasako gea. Eta 20. mendean elipsis ondia ingoet, jakinetu hain dela gutxi kompositore baten inguruan mundok deitzen dana. Eta agian aurrera goitzengo dugu horren inguruan, baina gaur horren inguruan ez dugu. Bueno, oain dela urte batzuk, Ghibli estudioak, eta urte hurreneko kontzertua mantzun Joe Hisaishi ospatzeko, eta Joe Hisaishi eta Hayao
Miyazaki dakaten harreman artistikoa ospatuz da bidana. Orduan, jo zuten, 200 musikariz osatutako New Japan Philharmonic World Dream Orchestra. 800 koru abeslari Japoniako hainbat koru batuz. 160 musikariz osatutako banda bat. Guztira, 1.160 pertsona eszenatoki gainean, 14.000 ikuslerentzat Budokan estadioan. Dana japoniarrak? Bai, Da. bueno, pentsatzet, ez dakit. 1.100 japoniarrek 30 eskualden baino soinu gutxi ateratzen dute. Eta eskandalo gutxiago. Eta jan gutxi oroi. Eta gutxiago. Izan leike. Entzuten egiana ponio, neskatxo batek abestuta, ze, klaro, hau danak gehi pakarlariak. Diala 8 edo. Entzun dezagun, tope moñoña dala umeu. Bueno, jarraitze dugu. Xumeagoa, baina bere kategorian baita ere oso ikusgarria, Snarky Papi. Snarky Papiren Silva diskoa konkretuki, askok ezagutuko dute, segurazki 2014ko diskoa, ez du baldin oker, Metropol Orkestrarekin batera grabatutakoa, zuzenekoa. Ja Snarky Papi ez da jazz talde ohiko bat, ensamble bat da. 12 musikari daude, jazz talde bat izateko ja nahiko handia da, 12 musikarikin. Eta Metropol orkestak 51 musikari ditu. Beraz, jazz disko bat grabatzeko 63 pertsona erabiltzia, eta gaina Grammyak irabaztia. Musika instrumentala, ez dezagun aztu. Nahiko miresgarria da, batez ere gaur egunean pixkat teknologiara daola dana bideratuta da, ez diara pertsonak erabiltzen musika egiteko, baizik eta teklatu bat, ez? Orduan, pues bueno, niri iruditzen zait, aurten parte hartu dut honen imitazio batin nahizun zerbaitetan, da brutala zen, zelako lana eskatzen du 63 pertsona koordinatziak eta 63 pertsona... Hiru teklatu zer amatzen horretan, pianoa eta... Bai, pixkatola... bai, geunden bi teklista, 3 gitarrista, jende gehiagi. Jende gehiagi, baina, eta gaina dana zuzenekoan grabatu zen, kiston movida. Eta ordia disko hori hor dago, mundiala da, nik benetan gomendatzen dizuet, oso disko ona, eta horretxek ditu gramisak, no tiene más. Eta bukatzeko. Bueno, entzun dezagun, zati hau tope guapo dola. Tope guapo dola? Ez que zatiotan nik jotzen nun gaina goratzen nahiz, bendik goratzete zakorde zion dana. Bukatzeko, Louis Cole. Vamos a ver, Louis Cole. Oso pertsonaje berezia, itzeingo dugu Louis Coletaz. Musikari estatu batuarra, kompositorea, bateria jolea, teklatu jolea, dana jotzeu, genio bat. Eta guztia muturrera eramaten du noietakoa da. Bere aman etxian, bi pixuko etxe amerikar normal hauetako baten, big bana, jazz basea, ebezlariak eta korua sartu zituen. Bere etxian. Bai? Merezi du YouTubeen Louis Cole, I'm the President, edo Thinking, Fuck It Up, hauetako bat merezi du, benetan. Oso divertigarria da ikusteko. Ez du bere burua serio hartzen, bat ere. Eta dana oso divertigarria. Dana oso divertigarria da musika mundiala. Kiston funk gogorra, baina bai, hitz egingo dugu honen inguruan. Bere etxian hori sartu zituen, bere aman etxian, zen nik bakin dira mai ezin dutela olako zerbaitetako baimena askatu, 40 pertsona baino gehiago sartu zituen, da garajian koro bat. Eta dana zuzenian grabatuta dago modu kutreenian, okurritzen zizuen modu kutreenian, eta gero holaxe igotzen du YouTubera, holaxe igotzen du Spotira. Funtzionatzen du mundial, ze kiston musikari honak daude hor. Bai, entzun dezagun.
Ba, hoxe, nire partetik. Ba, oso interesgarria egia esan. Eta usten ditut hola pixkat aurrera gokori, Mundok eta Luis Cobleta zitzein behar dutela. Planola, noiz bait iritsiko dira aurten, aurten, teknikoki ja 2008an, baina iatuko dira, ez nahiz aztuko. Arkakuso, iriki mikrofon hori eta agurtu dugu. Epa, zer batzatzen da? Entzun behar denuena. Arkakuso, egunon! Kaixo, egunon, zer moduz? A ber, Maialen Tellabide, Arkakuso, noiz geratu behar duzuen argitu hemen antenan. Ai, bai. Kontu da, Arkakuso ketzekin Iruñan bizi nintzala. Eta ez dut inungo momentuan iskuta unik informazio hori, baina bueno, ez da. Kontatu nola izan zen, partekatu zuen Maialenek. Kontatu. Nik, bale, a ber, neon txakurrekin pasian, bideo bat atean nun, Instara igo nun, da Arkakusok. Aizu, baina hori ez da Mendillorri, zeitezu hor. Bizi, joder, bizi. Eta hola esenteratu zen, nian bizi nahizela. Mendillorrin. Eta, nun, bakatu berko duz, iribertiz nian bizikea. Eta aztontan ez dut astirik eukiko, baina nik uste, eske kalendario txarra dakaten mendik horre, baina baikatuko geha Iruñe, zalantza gabe. Bai. Zuen bizitza sozialen parte hartze zoragarri hau eginda, nik uste honek merezi duena Julen zu bakarrik ez geratzeko laguntza pixka bat. Maialen Tellabide mila esker, eta datorren astera arte. Zain dudanak. Izan ondo, eta guk aurrera egingo du, baina bueno, ja Arkakus hemen dagoela ez dakite sintonia sartu duz. Sartuko dut. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Ba, esan dakoa, goizak 11:35 minutu izango ditu, 10 segundo barru. Hemen txezarete, zuzenean, naiz irratian, eta bigarren kafean Arkakusorekin egin bar ditu urrengo minutuak. Esan, Julen, esan? Baina etzaio doainik aterako, ezta? Zeba? Ze, lehengoaz gain, badira beste batzuk txatean, Wagnerri buruz ari ginenean, eta lau opera, eta musikariak sobre Wagner izango zen sobredosia baino. Hori gogorra, Hori palakada bat bezala sartu da, Garbi. Bai, zizuk bizitzan euki dezakezu barre egiteko gogoa. Bai. Badaude txiste batzuk, barre egiteko gogo hortatik zuk babes ditzakezunak. Bai, noski. Baina barre egiteko gogoa izan da ere, nik sobre Wagnerri ez diotik uste nola grazia Arkakuso. Sobre barre. Sobre hori da gehiago, sobre barretik gehiago dauka. Barkatu gaur, evaluazio saioa ekitu dela. Osa, ez guztiz deskonektatuta nago, zuen maila baxuegia delako. Epa! Baxua, kontrakoa, altuegia. Ez altua, bai, saxo altua, esan digute jabidek, bai, lasai. Eta justo ari zara, 3 pertsona nahiko altuekin hitz egiten, así que humorea maila altukoa izango da. Irratsaio hau hain luzea egin. Osea, ez dira sekula iritsiko eguerdiko 12ak. Iritsiko dira, baina kontu da biharko izuko 10ak ere bai berriz, orduan. Ba, bihar bintat ez dagoen Arkakuso gurekin. Bueno, akasu, Gainera. Bueno. Indioker daukazu... Bueno, egunon! Indioker daukazu oso modu haterrean, txatean. Beste 10 minutu txokora, sanen zari da. Ez dakiz egin diozu, baina animo Indioker, animo! Badakizu zer den hau? 23. korrikaren kanta eta bideoklipa ari dira orkesten eta zuzenean. Bueno, tira, kantua formatu digitalean dagoenean entzungo dugu, ze egia da streaming honetan zuzen ari dira kantatzen eta kosta egiten ari zaigu pixkat. Kantua behar bezala irudikatzea, zuzeneko bai, hainbat gazteri dire kantatzen, hori ikusten du mursego dela, ez, Julen? Hemen ikusten duzu, Horta gutxi ikusten. Bai, maitea hori mursego da.
Maite Arroita Jauregi, eta horari dira zuzenean kantatzen, baina egia da aretoaren soinua, streaminga gurera iritsi, eta bueno, behar bezala aurkeztuko dizuegu geroago ere, baina jakizue, gertatzen ari dela, eta hortxe dagoela, 23. korrikaren kanta, dagoeneko. Entzungarri izango dela laizter. Tira, Arkakusorekin gaude, Iruñarekin konektatuta, zuzenean, Iruñaren etxearekin konektatuta, eta gaur, badator, niri oso gustokoak zaizkidan gai batzuekin. Noski, bai ez Arkakuso. Banator ja inauteriekin. Ez zora indikan egu berriak ez dira pasata, ze badakizu, ez? Inigo... All I want for Christmas is you. Bueno, kontua da. Ibili garela hitz egiten, advent kalendarretaz. Ja, orain, badirudi jende guztia fijatzen ari dela. Zen nire amak ja, bidali dizkit ezakitzen bat, nire lagunek ezakitzen bat, bueno, hori ja pasatu dugu. Orain, kontua da, nahi baldin badituzu ikusi, TikToken, Instagramen badaudela bolo-boloka, hola, advent kalendarrak txurroak bezala irekitzen. Baina, bueno, kontua da, ja, hurbilago dugula ditugula eguberriak, eta zer egin behar dugu? Etxe apaindu, hasi zareta apaintzen, zen nik ez dut ikusten estudio apainduta, begira. Nirea bai? Twitchen daudenak? Ia bidez barkatu, Arkakuso galtzen ari gara, ez da gizure konexioari ze gertatzen zaion Arkakuso, edo gureari, baina bapatean galdu zaitugu, Bai. Arm in arm in the snow, there's a twinkle in your eye, 'cause when you know, and you can hang your lights on me. You can hang your lights on me. Hang your lights. Hau da, gabonetako kantuen artean hobesten duguna bigarren kafean, bai ez gutxi. Zalantzare gabe. Zalantza. Baina All I Want for Christmas besteren batean jarriko dugu, Arkakuso lasai. Venga, orain entzuten diazue, ondo? Entzuten hauzue. Bai. Bueno, orain asko zobeto. Nioen, ja pasatu ditugula advent kalendarren saioak, baina nahi baldin baduzue TikToken eta YouTubeen, Instagramen eta leku guztietan, badituzuela hor jendea txurroak bezala irekitzen. Baina, gertuago ditugula gabonak, bago zerbait, funtsezkoa, dagoela nire setapean, baina zuen estudioan ez, eta zuzenean jarraitzen ari direnak kamera edo irudiarekin ikus dezakete, hor, bigarren kafeko estudioan oraindikan, bueno, ara, not found. Zerbait badago, Zuk esaten zenuen, zer esan nahi zenuen? Apaingarririk ez dagoela bigarren kafean, badago. Hori da, dekorazioa. Ze ikusten duzun bezala nik ja aurrekoan jarri nuen, arbola da dena. Bueno, hori arbola balin bada. Arbola da. Zer da, bonsai bat? Bonsai bat? Arbolatxo txikitxo bat. Baina da, argazkiaren dako. Bai, alboratu behar izan dut nire lagun Bob, esponja hor, behera. Baina, bueno, dena delakoa. Ustea ematean. Ez ustea ematean. Zenik ere badaukat nire etxean zuai txiki bat. Urtetan ez dut topatu, behin eman zidan, molako minimalismoa den zuaitz moduko bat erosteagatik, eta aurreko batean Durangora gindoa zela. Ez da gize zapatien bilan ebiela ondoko logelan, eta bapatean poltsa bat, aber hemen zar da onda. Era, gabonetako zuaitza. Erakutsiko izuetze, bai, minimalismoaren minimalismoa, Ez dut ezagutzen pertsona. Ez dut ezagutzen inigo? Bai, ez dakidana jarriko dudan, baina, lenguan agertu zitzaidan, bai. Ere uste, bospasi urte badituela. Eta igual, gabon batzutan jarriko nuela, bain, hobitanak aso, ez dakit, baina bai. Pentsatuko dut, ondan jarri duz. Gero esaten dizue Grincha naizela, esaten dizue topatu dudala bat, eta ez dut pertsona ezagutzen, klaratu, ez da... Klaratutan hau, Grincha zara, orduan harritu egiten naiz, esaten baduzu etxea apaindu behar duzula gabonetako kontuekin. Ulertzen dut, normal. Hori, Arkakuso, besterik gabe, datu hori eman nahi nizun, baina dela saiez, segi zurearekin.
Ez, bueno, justo egon naiz bilatzen, painketak egiteko la modu desberdinak, eta topatu dut badakizu Pinterest dela sare sozial bat aukera ematen dizula tabloi modukoak egiteko, eta bereziki inspirazio iturriak bilatzeko. Eta horrelako karpetak egiteko edo tabloiak. Eta bertan, ikusi dut nola zuhaitzen modu ezberdinak dauden. Adibidez, ikusi dut bat frutekin, eta hori adibidez 24ko oso aproposa da hor erdian jartzeko. Osea, pues jartzen dituzu palilloekin joaten zara sortzen arbola. Edo, zuek origamia eta papiroflexia ongi? Bueno, behin Ibilbide Gitarrak etorri ziranean Beltxarga Beltza diskoa aurkeztera, diskoan diskoa oparitu ziguten eta diskoan agertzen zen tutoriala Beltxarga bat egiteko paperarekin, eta elkarrizketa Inigok galdera oso teknikoegiak agian egiten zituen bitartean. Zuko aprobetxatu nerekin sartzeko orain ere. Inigok galdera teknikoegiak egiten zituen bitartean, nik paper batean Beltxarga bat egin nuen. Beraz, ondo, papiroflexia nahiko ondo. Badaude ere arbolak, zein arbolerako bolak egiteko aukera. Niri gustatzen zait, normalean papiroflexia egitea eta adibidez Beltxarga badakit, edo igel bat egiten badakit, baina hau da nahiko teknikoa. Baina nik uste dut dela jartzea. Eta gero, badaude ere beste batzuk direla okurrenteagoak eta berrerabiltzen dutenak euren zaborra. Akaso, entzuleen artean edo zuen artean badago garagardoa, freskagarria, edo latetan doan edariren bat edatea gustoko duzuena, pues hortxe ikusi dut justo berde koloreko latez osatutako zuhaitza. Dotore, vale. Ez dakit, latez osatutako zuhaitza iruditzen zait pixka bat alkoholismoaren apologia. Izan liteke beste lata, zerbaiten lata. Baina lata berdea niri etorri zait burura marka bateko. Txarra gainea. Bai, txarra gainera, txarra. Katu pixaino txarragoa dan garagardoa. Katu pixa baino txarragoa dan garagardoa. I. Asensio. I.A. Inteligencia artificial. Bueno. Vale. Bueno, izo. Tia zu esan. Hemen gauza guzti izan. Jainekena, ez zeateko moduko elgara. Ez ditugu markak esan. Eta jainekena guztoko bali maduzue, sentitzen dut, baina... Hori, nik irudikatu dut Heineken latez egindako arbola, eta zure etxean, etxea dekoratzeko Heineken latekin egin behar balin baduzu, zuhaitza, iruditzen zait pixka bat. Nola, kamonetan zumo pina bakarrik edaten dugun, Zumo pina. Lau Heineken lata jartzeagatik orain, eske gaizki egiten dugu, eta gero gabon guztia zurrutean pasa. Bida, lata berde eta zari zaretela, esaterako bururatzen zait, el gigante berde ilarrak erosten balin badituzu, hori ere berdeska dela. Beitu. Eta horia. Bai, ari nahi hemen bilatzen, Badago Coca-Cola berde bat non bait. Horia udaratik udazkenera doan zuhaitzi izango litzateke. Schweppes limon, hori ere badago berdean, Nesti marakuia. Mira. Mao klasikoa, kombucha originala. Hori ere, alkohol gabea. 7-Up. Latak izango... Schweppes. 7-Up. Bueno, total, latak izango zirela gehiago etxe txiki batean izateko, baina gero badaude eta nik ikusi dut hemen Iruñan badago baluarte ondoan lehen behintzat jartzen zuten arbol bat egina berde koloreko botilekin. Hemen ja daude marka bat baino gehiago. Osa, niri burura etortzen zaizkit, baina hori dira originalak. Baina... Bat, edontzan edari bat oso txarra berdea zana. Mountain Dew. Ez da iguatzen zeaten. Hor, existitzen da oraindik. Bai. Ez da gizerten. Gogorra, Edari energetiko modura saltzen ziren horietakoa, ez? Oso gozoa. Hori, saskibaloian jokatzeko etzen duten erabiltzen, hori putzua egin, zapatiak hor busti pixkat, eta gero etzen irristatzen parkeak ez da erotuta ere. Ez, ni Coca-Colarekin egiten nuen. Egiten zena. Edo patatarekin. Bai, Mountain Dewrekin arazoa zen. Patata. Patata edo patata frigitzen.
Ez, patata, Armidoiek patata. igual izango du efektu hori. Genuen hori buruan. Baina Bale, dena bale, den gure zelaian ez eguten uzten, baina irristatzen zuen. Patata edo Coca-Cola zuen usten. Ez da bat. Osea, Ez bat esaten eta ez zegoten. Eskuarekin eta aurrera. Gero lurrean pasatzen genuela tartea. Baina, bueno, Eguberrietan, kasi, dekorazioa baino garrantzitsuagoa zer da? Opariak. Ze, normalean, Eguberriak eta kontsumismoa eta hori dago oso lotuta. Zuek, zer egiten duzue? Zarete opariak erostekoa, egiten duzue lagun ikustezina? Lagun eskutua, deitzen Bai, diogu hori. gu. Bai, guk kuadrian lagun eskutua egiten dugu, bai. Eta oraindik ez dut erosi. Eta zenbateko minimoa edo maksimoa jarri duzu? Edo zeintzuk dira baldintza? Ze, klaro, aldatzen da asko lagun eskutua den Bai. arabera. Ba, urtero aldatzen joaten gara, adibidez pasaden urtean egin genuen elefante txuria modalitatea dela, lagun eskutu egiten duzu, baina egin beharrean, ez dakit ez, guk egingo bagenu orain, eta niri ez zait egokitu juleni egitea oparia, baizik eta egin behar dut opari bat, eta utziko dut erdian, eta opari horrek balio behar du julenentzat, arkakusorentzat, inigorentzat, maialenentzat, eta orduan orokorra izan behar du, denontzat balio du, eta gero, bueno, arau batzuk daude, eta aldatzen joa zaitezke opariak. Eta hori egin genuen, pasaden urtean, orain dela urte batzuk egin genuen lagun eskutua betikoa, baina tematika jarri genuen. Eta orduan genuen, bueno, opari serio bat eta opari sexual bat. Eta horrela, batzuetan tematika jartzen ditugu. Eta aurten, nekatuta gaude, eta esan genuen, tematikari gabe, berezitasunik gabe, lagun eskutua old style. Egin behar dugula. Beraz, gabon hauetan, gutxi. Ez dut zertan. Ez du zertan, ados. Ez du zertan, klaro. Ados, Baina- vale. Lagun eskutuetan, orduan da aurrekontu bajua jarri, orduan da zailagoa da Zailagoa da. opariak egitea. 35 euro jarri ditugu, eh? 35 eurorekin, bueno, nik ideia bat badut buruan, baina ez nik aitortu behar dizuet urtero pasa egiten naizela. Bai. Eske, pentsatu behar duzu oso ongi, adibidez niko joan dut, bere garaian gazta esanbladan egin genuela, zen lagun ikustendible eta zen guk egindako gauzekin. Ezin zen eroso. Bai, hori ere egin dugu, bai. Ikustendible. Bai, horrela dituzuten. Ikustendible. Baina, bueno, dena den, Goiuri, zuk aipatu duzuna, nik TikToken ikusi nuen aurreko urtean jarri zela, edo ibil zela bolo-boloka, ez? Egitearena opari bat, eta gero, pues, jartzen zituzten bol batean, hemengo bol bat, antzera honetako bol batean, eta papertxo bakoitzan zegoen. Bota bi, pasa bi ezkerrera, aurrekoari, utzienak erdian, eta bat bi hiru esatean hartu, eta claro, ojo, ojito. Ze, claro, ze gertatzen da, batzuk lagun eskutua egiten duzuela, baina beste batzuk gazteleraz el anti-amigo invisible, edo el enemigo invisible egiten dute. Ui, eta Arerio eskutua. Hori nola egiten da. Kontrara, pues, lagun eskutuan egiten baduzu polita edo erabilgarria izan altzaion opari bat, arerio eskutuan da kontrakoa. Bai, eta horien adibideen bila ibili naiz sarean, eta badaude batzuk oso onak. Dena den, arerio eskutu on bat izateko onena da. Erosten duzula, egiten duzula, ez dakit kutxa batean sartu, gero beste kutxa handiago batean, batean, eta bakoitza prezinto rollo batekin. Osea, en plan... Baina, galdera bat, arerio izkutua, iraingarriak dira? Bueno, ez dakit, bakoitzak ardezala nahi duen bezala, hemen doaz adibide batzuk. Bale. Seme alabarik baldin badu, Ego, zure arerioa da seme... ez, pertsa... bale, barkatu. Markatu, pentsatzen nuen, esan nahi zenula zure semea edo zure alaba dela zure arerioa, eta pixka bat itxusia iruditu zait. Bale, ez kontua da zure arerioak seme alabak dituela, gurasoa dela, bai. Hemen proposatzen dute, oparitu aldio zuela
aurrarendako edo umearendako opari bat dela bateria bat, bombo bat, trompeta bat, hola badakizuena ez diola bat ere molestatuko egunerokoan, denak zarata ongietorrak. Zarata. Gero badago, hemen, nola baiteko gorro bat, ea nola deskribatzen duen, dela kaken gorritoa. Horrela izena du, eta da, badakizue Hor, deklinazioa zin, kak idagokiona edo kakentzako gorritoa. Ez, kakak dituen gorritoa. Ez, oso ondo. Orduan, bada waterpoloko jokalariek janzten duten txano hoietako bat bezala, eta badauka belkroa. Eta orduan, badaude aparte kaka moduko batzuk, eta orduan botatzeko aukera dago burura. Eta orduan pegatzen da, eta badauzka puntuazioak, eta hori behintzat entretenigarria. Eta gero, lehenengo 2 minututan. Gero, txapel horrek etxean hautsa hartzen du, zaborretara botatzen duzu, eta orduan terrorismo ekologikoa egiten ari zara. Nik ez dut ulertzen, arerio eskutoren kontua horrek guzu. Gero, eskakologikoa pixkat. Eskatologikoa. Bai, gero zuek puntualak zarete, ez? Zer? Iñigo! Puntualak! Iñigo! Badakizu Iñigo Asensiok daukala musika talde bat postal kolekzionistak izena duen. Badakizu bere lagunak zer garen? Gu gara portal kolekzionistak. Beti portalean bere zai egoten garelako. Bera da postal kolekzionistak eta gu portal kolekzionistak. Hau da gauza bat, goiurik asmatu zuena behin, inoiz portalan itxaron ez duena gainera, behin, bitan, Donostiara zinemaldira goazela horrelakoren batean, izan zara portalean zai. Askotan. Eta esageratu xamarra da, baina onartu behar dut puntualtasuna, ez dela nire doai nagusia. Kontatu ez dakat beste gauza bat? Bai. Bueno, a ber, ze kontatzen dezu. Zer beste lariak sigun ez gauza kontatzen. Behin etorri zela gure laborategira, gure estudiora, Iñigo Asensioren aita. Eta zerbait egin behar zuten elkarrekin. Eta Iñigok esan zion, bale, 20 minutu barru. Eta aitak erantzun zion. Baina 20 minutu zureak edo nereak. Osea, pentsa ze errotuta dagoen, ez? Iñigok denborarekin duen arazo hau, eta bere aitak galdetzen duela, a ber, baina ze 20 minutu, osea, zureak edo nereak. 23! Arro de rico rica, arro de rico rica, arro de rico rica, bagara, arro de rico rica. Zin egindakoa zorgeni zuen eta mentxe da, arro herri korrika, 2023ko korrikaren kantua. Ez dakit gazteizkerare hor genuen, baina uste dut urrengo batean jarraituko dugula horrekin, orkakuso. Bai, baina azkeneko opari ideia bat, zu bezalako puntualendako, da erloju bat, baina aukana orratz luzea okertuta aurrera. Orduan, jartzen du, jarraituko bagenu orratz luzea normal, pues direla eta 10, baina dago 3-5 minutu aurreratua. Agian balio, ez da hain arerio eskutua hori oparitzen badizute Iñigo. Bueno, egia esan olago gauzak nik probatu ditut, ez nire kotxeko ordularia badago 4-5 minutu aurreratuta, baina ez du gehiegi aldatzen, Ez? Ez. Mozoiek... Norbera aldatzeko gehiago behar du. Bai. Bueno, agian 20 minutu aurreratuta bale dute, bai. Zintresti belarriak, eskuz esku heldurik, lertu ez darriak, argazki bat ipinin, lasterka egina, bihotz musu irrintzinik bai eragina. 2 minutu falta dira guardeko 12etarako guk agurtu egingo zaituztegu, Arkakuso zuri ere bamuxo handi bat hemendik etxeraino, eta esandakoa, korrikaren bideoklip honekin eta kantu honekin, agurtuko dugula gaurkoa. Julen Goikutxe Arbegozo, datorren aste arte. Onde bili!
Goiuri ez izalandia bihar arte, Etxos. eta zuek entzule plazar baduzu, bihar eguerdiko ez goizeko 10:05 hemen txizango gara, naiz irratian, bigarren kafean, goizeko 7:00 gure informazioaren ariako lankidek saio berezia Zumarragatik. Orain, informazioaren txanda, hemen naiz irratian, ez dago galtzeko biderik. Jarraitu hemen. Aio! Fofoniko, algara batean edo afoniko. Olaineko txatean, ez irri ez mirri, gorputzen epelean, ikimilik ilkirri, esku bat nirea, bestea zurea, eman bostekoa, izan dadin gurea, ikasten bazabiltza egin gurekin, elkar ulertu artekin eta ekin, hizkuntzak ikastera bagoaz kanpora, zergatik ez herrian euskara ora. Arrazoia guri, zu emango dio. Keep calm and bigarren kafea.